Etorri gara Laudiora aurkeztera euskararen erabilera sustatzeko Aldundik egin dugun plana. Oso plan zehatza da, gure helburua da euskara sustatzea, bereziki euskararen erabilera. Eta horretarako aukeratu dugu lehen leku modura Laudio. Bere osotasunean planak dauka bi lehentasun bereziki. Arlo ekonomikoan eragin nahi dugu eta gazteen eguneroko bizitzan. Gazteen artean euskararen erabilera sustatu nahi dugu. Eta non eta espreski Aiaraldean euskaldun asko daude, eta euskaldun gazte asko daude. Horregaitik nahi dugu bai sare sozialetan, bai aisialdian eta bai kirolean euskara sustatu. Eta horretarako Aiaraldea leku guretzat oso berezia da. Plan hau elkarlanaren emaitza denez, guk nahi dugu ere bere garapena izan dadila elkarlanaren emaitza bai. Esan nahi dut, nahi dugu guk dauzkagun ekintzei beste eragilek proposatutako ekintzak ere gehitzea. Eta horretarako uste dugu eta proposatu dugu nolabait Aiaraldeako eragileek ere plantea ditzaten beren proposamenak, bere ekintzak gu prest gaudela laguntzeko, diruz eta nolabait sustatzeko. Lehen agerraldia, lehen aurkezpena Laudion egin dugu, baina printzipioz urtarrian egin dugu beste aurkezpen bat Amurrion. Esan nahi dut, Aiaraldean, gero joango gara beste eskualde batzuetara. Baina urtarrian Amurrion egin dugu bai.